Eta ateratzeko agindu eman du. Hor da, Nachoren falta, indarra handia. Hala ere, bigarren baloia izango du Barakaldok. Jokoz kanpo da. Kanpotik barrura. Baloia Alavesentzat. Bai, Garrido jokoz kanpo zagoen. Atera du Monterok. Orlando. Uranga. Aurrean Oscar Martínez. Diego Torresekin jokatu du. Alaveseko Jon Moiak ikututa baloia kanpora beraz, alboko sakea etxekoek egingo dute. Tonto. Zelai erdia ezin pasata Alavez, azkeneko minutuetan. Bai. Barakaldok ezer sortu gabe, baina baloia sartzen hasi da eta berriz ere area ertzetik Garridok egin du jaurtiketa. Aurreko batean Orlandok. Aldaratze horietan bintzat Barakaldoko jokalariak azaldu dira errematea egiterakoan. Bi kasu hauetan kanpora izan dira erremateak. Baina Juanan gauza hundirik egin gabe bintzat baloia sartu eta aldaratzearen zaie egotearekin bi jaurtiketa arriskutsu xamarrak egin ditu. Bai, eta poliki Alavez ezinean dago, berriro ere baloia atletik atera eta zelai erdia pasatu ere ez du egin. Txartela. Morcillori. Txartela Morcillori, beraz Alaveseko bi zentralak. Txartel horiarekin daude. Gorko estak lehenengo zatien ikusi du, orain Morcillok. Poliki egin duena, Barakaldok jokoarekin ezin duena egin, lanarekin da presioarekin lortu duena da Alavez bere zelai erdia horretan sartzea. Bai. Oino behar dana adi kontrarasoetan. Hor ondo balima dago eta Alavez tapatze balima kontraraso irtera hori, Alavezek azkenean arazoak izango ditu. Zergatik, poliki baloiak sartuko direlako hor barruan eta aterako ditulako erdiraketa batzueko, falta batzuek eta horrek urduritasuna sortuko du Alavez taldean eta horretorri liteke Barakaldorentzako abantai puntu bat. Eta aldaketa, lehen Alavezek egin du bat. Orain Julen Goñi badoa. Libano. Alaxe da bai, Alfonso del Barriok lehen aldaketa 57. minutuan. Eta bueno, hau ere etorri berria den jokalari hoietako bat, Libano. Ikusiko dugu, ze freskotasun edo bestelako interpretazio eman diezaioken nahikoa galdua ikusten den Barakaldori. Aurrelaria. Bai. Egiten duenako eman egalera aterako du. Diego Torre bere lekuan jarretuko du eta referentzi bezala Libano izango da. Nacho etorriko da bere lekura, ezker egal horrentara eta irauten jabetzak Alavesi, egia da. Nagoeneko bigarren zatiko 13. minutua bete da. Eta Alavesen zelaian ari da jokatzen partida orain. Geni. Fran Perez irtetzen utzi, alboko sakeian Urangak aterako du. Fran Perez eman dio. Ariño. Vázquez, atzeko lerroko lau jokalariek ikutu dute baloia. Nachoren pasea txarra, Oskarrikok moztu du. Oskarrikoren pasea barrutik, Fran Perezek moztu, honek luze jokatu du, Koemanen bila, egalean orain Koeman. Bere gainean Jon Moia, helduta izan du, hor da oraindik Koeman eta kornerra. Beste bat. Beste korner bat Barakaldoren alde. Barakaldok ez du joka hundiri behar Alavezen are ingurura iristeko, ingurura bakarrik. Erdiraketa ia asko zailago da, baina ingurura iristeko pase luzea nahikoa da. Nacho aterako du, Diego Torresen mugimendua, berarentza da baloia, keinua oso ondo egin du barruraka erdiraketa bigarren zutoinera, errematea kanpora.
Barakaldoko 4 jokalari azaldu dira bigarren zutoin horretan, erremate egin nahian 4, hortxe jokaldia, oso ondo. Keinu ona Diego Torresek eta begira, elkarri bultzaka. Fran Perez zen. 4 jokalari, bi zentralak tartean, Ariño eta Fran Perez. Aukera ona, berdintzeko. Lehenengo aukera torre zaie. Baina ezin sartu. Ba, hori da arazoa, lehen komentatu dugu, ez? Gol kopuruak eta dirala eta ez dirala, ez? Hartu eta sartu, hartu gutxi, baina ezin sartu. Eta hemen ikusten da. 19 sartu ditu, 26. jardunaldia da, eta sailkapen honetan bigarren txarrena da. Barakaldo. Azkenean etxean 12 partidu jokatu ditu eta 14 gol bakarrik egin ditu. Eta horrek dato garrantzitsua da. Morcillok moztu, Vázquezentzat bakarri dago, baloia kontrolatu du Oskar Rico bere gainean. Libanorekin jokatu nahi zuen, Kuestak moztu du buruz, Geni ondo nagusitu da Fran Perez, gero pasean utxe egin du, lekuz kanpo dago zentrala, Oskar Martínez, Ian Uranga bere gainean, oso ondo Oskar Martínez, Karrexau lurrera botatzea. Ander Alaina, eskubian Oskar Rico, Meskitaren laguntza izango du, barrutik sartu da, hor da Meskitarea barruan, baloia zapaldu, bultzaka da, berearekin eraman du atzelariak. Ez da ezer gertatu epaiaren ustez, Barakaldok atera du baloia. Utxe egin dute berriz ere Gasteiztarrek pasean, Kuestak galdu, Vázquez, Libanoren mugimendua, Meskitak kanpora albotik aterako du. Barakaldok hortxe aurreko jokaldia. Oso zaila zen hor, baloia zapaldu eta buelta ematea. Atzera egin du Garridok, Ariño, Fran. Diego Torres, Ian Uranga, Morcillo indartxu, buruz, moztu eta falta egin diote. Garridok. Irudia ikusgarria da, nola erortzen da, eta... Alausek presarik ez du, noski. Zen nahi duena pixkak gelditu, ikusten du ezin duela Barakaldoren are inguru horretara iritsi eta gauzak aizki joaztela eta markagailuan irabazten ari da, baina ikusten da poliki Barakaldo gora etorri dela, jendeak asko bultzatzen du. Eta azken falta hori, alabese? Haze harrika da. Oskar Martínez. Jon Moya gora igo da, berarentzat da pasea, ez zegoen jokoz kanpo. Erdiratu egin du Jon Moya gaizki.